Erlajazio txiki bat egingo dugu gure gorputzarekin konektatzeko. Bilatu postura eroso bat, bizkarra zuzen behartu gabe. Oinak lurrean ondo bermatuta. Eskuak gurutzatuta edo izter gainean egon daitezke, zuk nahiago duzun tokian. Hobeto edota erosoago sentitzen zaren moduan. Jarri arreta sorbalden inguruan. Tentsioa badago, kendu. Saiatu eremu gorputz alderdi hori erlaxatzen. Hori da. Ariketa begiak itxita egitea proposatzen da. Baina begiak itxita zaila bada zuretzat, edo asko kostatzen bazaizu, logelako argiaren intentsitatea jaitsi dezakezu eta begiak bizka bat sarratu. Postura horretan, arnasari arreta jarri behar diozu. Ez saiatu aldatzen. Bakarrik sentitu nola sartzen den airea, sudur hobietatik, nola egiten duen ibilbide guztia eta ateratzen den berriro sudurretik. Agian, airea sentitzen duzu sabel parean, bularrean, espainen hartzetatik, sudur hobietatik, ondo. Orain jarri arreta eskuineko behatzetan. Hatz txikitik has zaitezke eta jarri zure arreta hor. Eta hortik, pixkanaka, hatz guztiak zeharkatuz joan zaitezke. Erreparatu zure sentsazioei. Temperatura, hezetasuna, agian ez duzu ezer sumatzen, ez da ezer gertatzen. Zuk sentitzen duzun bezala ondo dago. Kontua ez da hautematen duzuna epaitzea, bakarrik sentitzea da. Oinazpiaren inguruan arreta jartzen jarraitu. Zoruarekin nola lotuta dagoen. Eta oingainetik eta orkatilatik gora egin dezakezu. Gero, pantorrila, berna bizkarra, igotzen joan, belaunera iritsi arte. Jarraitu eskuineko hankako izterretik. Zure eskuarekin kontaktuan dago. Atzeko aldetik, aulkiaren gainean dago, ipur masailarekin lotuta. Hortik, eskuineko hanka osoan jarri arreta. Unitate bat bezala. Atzetatik izterreraino. Eskuineko hanka hori ezkerrarekin konparatu dezakezu. Bakoitzean dituzun sentsazioak, berdinak badira, ezberdinak. Orain, ezkerreko behatzekin hasiko zara. Hatz guztiak zeharkatuz. Azazkalen eremua, hatzen artea, zer gertatzen da, oinazpia, orkatila bi aldetatik, barnekoa eta kanpokoa, akilesen tendoia, bea ezazua tendoian tentsiorik dagoen, oinaren eta oinetakoen arteko lotura sentitzen duzun, ondo. Jarraitu muskulu bikitetik, berna bizkarretik igotzen eta belaunera iristen zara. Uneren batean aztertzen ari zaren gorputz ataletik pentsamenturen batek atera bazaitu,
Pentsamentu hori baztertu eta zeunden gorputz lekura itzuliko zara. Lasai eta gertatutakoa da zeure burua epaitu gabe. Ezkerreko belaunean zeunden. Eta ezkerreko izterretik jarraituko duzu. Aulkiarekin kontaktua sentitu, nola gorputzaren pisu hori eusten diozun, gravitatea sentituz. Orain jarri arreta bi hanketan batera, gorputzaren beheko aldean. Oso ondo. Igotzen segituko duzu, genitalen eremua, uskiaren eremua, zona pelbikoa, jarri hor arreta. Eta atzeko aldetik, bizkarrean, gerrialdean, gorantz igotzen joango zara. Zona hori nola dagoen ikusiko duzu, baina ez saiatu ezer aldatzen. Sentsazio horiek direnak dira eta ondo daude. Bizkarrezurretik gora jarraitu, bizkarrean zehar ibili eta zerbikaletaraino iritsi. Begiratu ea nola dauden. Orain aurreko aldetik igotzen hasiko zara, zilborraren eremutik, sabelaldetik, eta agian arnasketaren mugimendua sentitu dezakezu. Masaje txiki bat bezala. Goazen gorantz, diafragma, bularrezurra, zer eragin duen arnasketak eremu horretan, agian taupadak sentitzen dituzu. Sorbalden ingurura iristen zara. Eta eskuineko sorbaldatik, besotik jeisten. Ukondora, besaurrera, eskumuturrera iristen zara. Eta eskuan geratuko gara. Goiko aldean, atzamarretan, gogoratu pentsamenturen batekin despistatzen bazara, lasaitasunez urrundu eta barriro eskuineko eskura bueltatuko zara. Orain egin ibilbidea ezkerreko besotik. Hasi sorbaldatik, jeitsu kondora, hortik besaurrera, ezkerreko eskura iritsi arte. Begiratu esku baten eta bestearen arteko desberdintasunak. Nabaritzen dituzu? Aldaketa txikiak, temperatura. Orain jarri arreta eztarriko zonan. Lepoaren aurreko eta atzeko aldean. Eta aurpegian zehar ibiliko zara. Kokotxetik, beko masaila zurretik espainetara iritsiko zara. Da begiratu mia nola dagoen. Tenkatuta, erlaxatuta. Jarri arreta masaila zurreko muskuluei. Tenkatuta edo erlaxatuta badaude. Eta jarraitu sudurretik. Agian, airearen sarrera eta irteera sentituko duzu. Eta eskuineko begiari, betasalari, arreta jarri. Sentitu begian mugimendurik badagoen, betasalean tentsiorik dagoen,
Eta gauza bera ezkerreko begiarekin. Begiratu ea tentsiorik dagoen. Orain, joan kopetara, bekainetatik gora, eta buru azala zeharkatuko duzu. Kopetatik, garondotik, buru osoa. Orain saiatu gorputz osoari begiratzen. Gorputza unitate gisa ikusten. Agian tentsioren bat edo sentitu alduzu. Baina lehen bezala, dagoena ondo dago. Ez da aldatu behar. Jarri arreta berriro arnasketan, eta 3 arnasketa sakon egingo duzu aktibatzen hasteko. Airea sartu, eta pixkanaka, zure erritmoan begiak irekiko dituzu. Eta utzi gorputzari nahi bezala mugitzen. Luzatu, arrausi egin, eta bukatzeko, zorionak egin duzun praktikagatik.